eta iragartzeko. Euskal Aeronautika sektorea krisialdaren gainetik igaro da eta iazko datuek erakusten duten norabide zinez onean doala. Egan, lusteraren barruan dauden enpresek 2% handitu dute fakturazioa aurreko urtearekiko. 1.765 milioi euroko salmentak lortu dituzte. Enpleguak ere gora egin du, 4,4% hazi da. Askotan entzun izan dugu atzerriratu beharra dagoela enpresa errentagarri izateko, baina badira eskarmentu txarraskoak ere, eta horietariko bat.